eta eraman zeruko zorionaren jabe izatera. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Bedeinkatu zu, Egiaren hitza, entzunarazi digunari, osasunaren berri ona jakinarazi digunari, aintza eta ospe ari. Bedeinkatu zuaita, Kristorengan bedeinkatu gaituzu eta. Goratu dezagun Jaungoikoaren errukia, Maria Graziaz bete duen errukia. Gogoratu dezagun Maria, itzaren zerbitzaria. Senide maiteok, 9. urreneko 3. eguna burutzera biltzen gara Mariaren ondora. Berri onaren festa egin nahi dugu gure amaren besoetan. Evangelioa bizi gaurko kulturan esan zaigu gaur. Jesus bere herrian bizi izan zen, bere kulturan. Jesusen konpromisoa etzen ideia orokorretan gelditu. Gaurko elizak ere, gaur egungo mundu hauxe du bizi giro. Eta Jesusek eman dion berri ona gaurko kulturari zor dio. Gaurko gizon eta emakumeari. Gure herriak berri ona eskatzen digu eta berri ona zor dio. Maria, juduekin erromes ikusten dugu Jerusalemgo tenpluan. Hitza entzuten larunbatero sinagogan. Maria bere herriko alaba izan zen, eta gu ere hala nahi gaitu. Kanta dezagun. Ona mira Sarrietan izango dut nere atsegina, ez ditut ahaztuko zure hitza. Nire itzazu nire begia, ikus ditzazu elegearen bidaria. Arrotz nabil lurrea, ez eskutan erizure agindua. Aginaztazu zure legea bete dezala, bihotz ez gorte dezala. Urrundu nere begio buskeria emaidazu bizia zure bidetik.
Aitzaitari eta semeari, eta Espiritu Santuari. Hasieran zen bezala, orain eta beti, izandietan, amen. Ona mirare, guztiz arbara, eta begizu, esan bezala. Maria ados, ardira noa, salbatzera, zure semea, Kristoren gara, zuzentzera. Bai maite dudana jauna zure legea, hori da egun osoan ere gogo irauzea. Zure aginduak etxai ematean zuen hauegi, beti baitaukat zur naiz nere irakasle guztien aldea. Zuko txeginak irauzen bai ditut barnea. Nere zena agurena baino handiago, zure aragoak betetzen ditudalako. Zuk erabakitatik ez nahi saiesten, zu baina zu irakaste. Zur gertatzen hain zure arauengatik, bide makurro porrototut horregatik. Argi da zure izan ere oinentzako, argitasun ere bideentzako. Oiukan agokizu, salmanazazu, zuko txeginak borteko ditu. Bake handia zure legea maite dutenentzat, bat ere oztoporik ez da haientzat. Biziladinak bizitu horrezteko, izatek izkizune erabakiak ontan laguntzeko. Aitzaitari eta semeari, eta Espiritu Santuari. Hasieran zen bezala, orain eta beti, izandietan, amen. Maria ados, ardigatua, salbatzera, zure semea, Kristoren gara, zuzentzera. San Lukasen evangeliotik. Jesusen gurasoak Jerusalema joan ziren urtero erromez Pasko jaietan. Jesusek 12 urte bete zituenean jaietara joan ziren ohi bezala. Jaiak amaiturik gurasoak etxera abiatu zirenean, Jesus aurra Jerusalenen gelditu zen, haiek jakin gabe.
Erromeskideen artean zelakoan, egun bateko bidea egin ondoren, haren bila hasi ziren ahaide eta ezagunen artean. Eta aurkitzen ez zutelarik, Jerusalemera itzuli ziren bila. 3 egunen buruan, tenpluan aurkitu zuten, lege maisuen erdian eserita, entzun eta galde. Entzuten zioten guztiak txunditurik zeuden, erantzunetan azaltzen zuen argitasunagatik. Ikusi zutenean, harrituta gelditu ziren gurasoak eta amak esan zion. Seme, zergatik egin diguzu hori? Ikusi zein larri genbiltzan aita eta biok zure bila. Hark erantzun zien, zergatik zenbiltzaten ere bila? Ez altzen egiten nik neure aitaren gauzetan jardun behar dudala? Baina haiek ez zuten ulertu zer esan nahi zuen. Jesus beraiekin Nazaretera jaitsi eta beraien menpe bizi izan zen. Amak gogoan hartzen zituen gertakari guztiok. Jesus hasiz zijoan, bai jakinduriaz, bai gorputzez, eta jainkoak eta gizakiek gero eta gogokoago zuten. Jaunak esana. Evangelioa bizi eta iragarri nahi duenak arazo askorekin egiten du topo azken garaio hauetan. Eta arazoak ez dira nola nahikoak. Sustraietara jotzen dute arazo hauek. Eta egin behar dena da arazo hoien bereizketa, gauzak bere onean ulertzeko. Kontzilioak munduarekin elkarrizketan hasteko aukera egin zuen. Askok pentsatzen zuten eriz barrurako aurpegi garbiketa bat besterik ez zela izango, baina uste ez genuena baino gauza serioagoa gertatu da. Adibide batzuk jarriz. Pixkana, kontzilio osteko belaunaldiek ia erabat baztertu dute erlijio praktika. Beste bat. Gizartea eta kultura sekularizatu egin dira. Beste bat. Elizak bere indar soziala galdu du. Ordura arte katolikoak izandako lurraldeetan gainera. Era askotako espiritualitateak eta erlijio berriak ere azaldu zaizkigu. Eta guretzat, ia egia absolutuak zirenak, aniztasun etniko, kultural, moral eta erlijiosoak zalantzan jarri ditu. Hau edenak horrela entzunda, norbaite pentsalezake ikuspegi oso ezkorra daukagula. Baina begibistan dago gertatzen ari zaiguna. Eta berizkita sakona egin beharra daukagula bistakoa da. Egia da, errealitateak masaileko handia eman dio gure garaiotako elizari eta beraren evangelizazio asmoari. Baina masaileko hori seguru asko ez da alferrikakoa izango jainkoaren asmoetan. Denok ikasi dugu sinistedun izan nahi duenak barruko esperientzia sakon bat beharko duela. Bestela jai daukagu. Haundi ezten du nerean ibaina, pozaren pozez daukat nere barru.
Handiak egin bai dizkital guztiduna. Zazalua amaren erzena, eta haren errukiak izaten betorrioten engana. Bere besoaren indarra erabili du, buru arroak zuntzitu ditu. Bota ditu beren aurkitik aurkezio, eta goraia zoitu bezereza. Ondasunez bete ditu goze zeudena, eta ez gutxik bidali asko zutena. Bere gainartu du Israel bere morroia, errukian gogora zaioa. Gure gurasoei alazien itzemana, Abrani eta ondorengoei betiko esana. Aitza aitari eta semeari, eta Espiritu Santuari. Hasieran zen bezala, orain eta gizati eta gizatietan Senideok, jaunak bere doainez bedeinkatu baldin bagaitu, bedeinkazio hori gizartera eraman dezagun bedeinkatu gaitu. Eska dezagun berri ona gaurko gure gizartearentzat, gure herriaren ibilbidea gogoan dugula, esan dezagun gogoz eta bihotzez. Jauna, eraiki zure erreinua gure herria. Jauna, eraiki zure erreinua gure herria. Jauna, gure kulturak ez dio batzuetan gizon emakumeen mesedeari begiratzen. Eta askotan gizakia zapaldua eta tresna bihurtua ikusten dugu. Jauna, zure eragin gordea eskatzen dizugu, gure kulturak gizakia errespeta dezan. Horretarako benetan esaten dizugu. Jauna, eraiki zure erreinua gure herrian. Jauna, gure kulturak gizon eta emakume askotxo zokoratzen ditu. Etorkinak, sidadunak, drogatuak, era askotako pobreak. Jauna, zokoratuentzat duintasunezko gizartea eraikitzeko gulamentua eta bihotza eskatuz esaten dizugu. Jauna, eraiki zure erreinua gure herrian. Jauna, hegoaldeko herri pobrei ere ez diegu justizia egiten. Gu ondasunetan blai bizigaren bitartean, haiek pobreziaren eta miseria gorria bizi dute. Jauna, justizia eta berdintasunaren alde lan egiteko adorea eskatzen dizugu. Haiek ere zure erreinua goza dezatela eskatuz, esaten dizugu. Jauna, eraiki zure erreinua gure herrian. Jauna, azkenik Ukrainiako gerran, Palestinako sarraski azken gabean, erasopean bizi eta hiltzen direnak datozkigu beste behin gogora. Tristura asko daukagu, jauna, gure eta zure mundu honetan. Gizon emakume guztientzako zure erreinua eskatuz, esaten dizugu. Jauna, eraiki zure erreinua gure herrian. Jauna, zuk zure erreinua jaso nahi duzu gizon emakumeen bihotzetan eta harremanetan. Emaguzu zure espiritua,
erreinu hori eraiki eta gauzatzen saia gaitezen indar guztiaz. Hala eskatzen dizugu Arantzazuko Andre Mariaren otoitzez eta Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, Vita Dulceum, estes nostra salve. A te clamamus, Jesús Espíritu, a te suspiramos, siementes y la lágrima ella ergo la boca nostra y los ojos misericordes agros benedictum fructum ventris tui, nobis posto que sirvium Otois gure alde jainkoaren amadone horre. Jesu Kristoaren aginduak irabazi ditzagun. Maria bitarteko, jainkoaren grazia lagun dakigula beti. Amen.